Mondragon Unibertsitatearen eta Hedaduraz UESiren misioa bada gizartea eraldatzea, eta horretalako pertsonen garapen integrala da garrantzitsua. Hori bultzatzeko ikerketa eta transferentzia ditugu, eta misio horrek 3 ardatz ditu, hiru azpimisio. Alde batetik dozentzia, beste alde batetik ikerketa eta beste alde batetik transferentzia. Hiruren arteko elkarrekintza da garrantzitsuena, ezagutza sortu, eraiki eta zabaltzeko. UESin hori egiteko 13 ikerketa talde sendo ditugu, eta ikertzeaz eta ezagutza sortzeaz gain, hori zabaltzea ere badute helburu. Transferentziaz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara ikerketa taldeek sortzen duten ezagutza eta gaitasunak ustiatzeaz eta erabiltzeaz, ezta? Eta ustiaketa eta erabilpen hori egiten da elkarlanean, egiten da gizarteko erakundeekin batera, ezta? Elkarlanean eta elkarrekintzan egiten da. Horrek dakar, ezagutza hori erakunde horien arabera egokitu berrerabili egingo dugula, ezta? Nola egingo dugu hori? Erakunde horiek dituzten beharren araberako irtenbide egokituak sortuz, ezta? Irtenbide berriak, prozesuak sortzea izango dugu helburu, eta prozesu horiek egiten ditugun bitartean ezagutza berriak sortzen doaz. Ezagutza berri horiek askotan berriz ere ikerketara doaz. Eta orduan, transferentziaren, ikerketaren artean horrelako kontinuum bat, ezta? Elkar elikatzen duen prozesu bihurtzen da. Era berean gainera, horiek elikatzen dute bai gradua, elikatzen dituzte masterrak, elikatzen dute profesionalen prestakuntza bera, ezta? Orduan hor badago txirikordatzen den nolabaiteko ezagutzaren kontinuum moduko bat. Ikerketak eta transferentziak 2 ardatz ditu. Alde batetik ikerketa aplikatu eta kolaboratiboa da. Horrek esan nahi dau, UESin egiten den ikerketa ez dela bakarrik UESiko ikerlariak egiten dauiena, baizik eta erakundeekin, ikerketan parte hartzen dauen pertsonekin garatzen dela. Eta nola ez, eragin bat edukitzeko helburuz sortzen dena dela. Bestalde batetik nazioartekoa eta diziplinartekoa da. Horrek esan nahi dau, eraikitzen den ezagutza guztia, bai nazioartean eta bai begirada ezberdinekin kontrastatzen dela. Transferentziaren ardatza, joaten garen erakunde horietan prozesu bat eraikitzean datza, ezta? Erakunde horretako, ikastetxe horretako, irakasleekin, nolabait prozesu bat eraiki nahi da, erakunde horrek duen egoerari dituen erronkei erantzuten saiatuko dana, ezta? Prozesu horiek batzuetan esperimentalagoak dira, beste batzuetan bide ezagunagoei lotzen zaizkie, ezta? Batzuetan bide hori urratzeko dago, ezta? Oraindik ez dago asmatuta eta erakundearekin batera eta erakundearen elkarlanarekin, ezta? Lortzen den zerbait da, beste batzuetan bide ezagunagoa da eta egiten dena da beste toki batean edo dagoeneko formalizatuta dagoen ezagutza hori aplikatu eta egokitu, ezta? Edo nola ere, transferentzia prozesu horiek arrakastatsuak izango badira, oso garrantzitsua da erakundearekin sortu alden konplizidadea, ezta? Oso garrantzitsua da prozesu hori konpartitua izatea. Zenbat eta handiagoa den konplizidadea eta zenbat eta gehiago konpartitzen den, orduan eta urrunago, ezta? Heldu algara elkarrekin transferentzia prozesu horretan. UESiko ikerketak eta transferentziak 3 arlo estrategiko elikatzen ditu. Alde batetik komunikazioa, bestalde batetik hezkuntza eta azkenik kooperatibagintza. Gu hemen bereziki hezkuntzaren eremuan zentratuko gara, ezta? Gaur egun hezkuntza etengabeko berrikuntza aro batean murgilduta dago. Bai unibertsitatea eta bai hezkuntza mundua orokorrean. Badago nolabaiteko berrikuntza lasterketa batean moduan sartuta, ezta? Eta gure lana, gure antolamendua, ardaztuta dago momentu honetan, berrikuntza prozesu horiek eraikitzeko. Eta bai konturatu gara, eskoletatik gero eta eskaera konplexuago eta integralagoak eskatzen dizkigutela, ezta? Eta horiei aurre egiteko, gu ere elkartu behar gara eta hasi behar gara lana beste modu batera egiten, ezta? Eskaera konplexu horiei aurre egiteko eta apur bat gaur egun daukagun giroa kontutan edukita,
UESiren barruan berrantolatu egin gara, eta berrantolaketa horretan sortu dugu Hezkuntza Berrikuntzarako zentroa. Hezkuntza Berrikuntzarako zentro hori gune, disiplinarteko gune bada, bai, non beharraren arabera elkartzen garen disiplina ezberdinetako eta ikerketa talde desberdinetako personak. Eta saiatzen gara ikastetxeetatik datozkigun eskaera, behar, erronkei erantzuten modu ahalik eta egokituenean, ezta? Hori da pixka bat gure borondatea. Etortzen zaizkigun eskaera horiek ad hoc sortzen ditugu, ezta? Ad hoc ikastetxearekin adostuta, batzuetan prozesu itxiagoak izaten dira, beste batzuetan prozesu irekiagoak dira, arian egokitzen joaten direnak, ezta? Eta lehen komentatzen dituen ezagutza berri horiek sortzen eta ikerketarekin lotzen, eta horrek behartu gaitu guri ere lana beste modu batera egitera, ezta? Lehen oso lan disiplinarrak zirenak, gaur egun askotan gure elkarlana ere, ezta? Behar dute. Bereziki 5 gairen bueltan aritzen gara momentu honetan, badugu batetik hizkuntza proiektuen eta eleaniztasunaren implementazioa, badugu baita ere aldaketa sozialen eremua, eta hor bereziki egiten dugu lan kulturaniztasunean eta parte hartze prozesuen garapenean. Badaukagu hezkuntza berrikuntzaren eremua eta bereziki berrikuntza metodologikoarekin lotutako proiektuak eta kudeatzen ditugu. Badaukagu zientzia, teknologia eta digitalizazioaren inguruko gaia ere garrantzitsua momentu honetan, eta badauzkagu baita ere zentro eta etapetako berrikuntza integralak, ezta? Batzuk datoz proiektu askoz ere ambiziosoagoekin, ezta? Eta noski proiektu horietan hor nahastu aldira nolabait edo arilkatu aldira aurretik esan ditudan gai guztiak, ezta? Eta horren arabera, lehen esan dudan moduan horrek behartzen gaitu gu ere beste modu batera antolatzera, disiplinarteko lana egitera, eta guk ere askoz ere modu kolaboratiboagoan lan egitera, ezta? Esandakoa laburbilduz, UESiko ikerketa eta transferentzia norabide anitzekoak dira. Disiplinartekoa, nazioartekoa, kolaboratiboa, aplikatua, finean gizartean eragiteko sortua. Eta hori da gure izaera, misioarekin badatorrena, elkarrekin eraikitzen duguna eta elkarrekin eraikitzen jarraitu nahi duguna.